Elikagaien ekoizpen eta kontsumo ohiturak aldatzeko makina bat proiektu sortu dira azken urteetan Euskal Herrian. Elkarlana, parte hartzea, autupertsonalak eta erronka kolektiboak, merkatuaren logika gainditzea, aurreiritzia gainditzea, komunitatea. Urte hauetan, elikadura burujabetzak elikagaien kalitatea, bertakotasuna eta sasoia, baino erpin gehiago dituela ikusi dute. Honen inguruan hausnartzeko, otsaileko arratsalde hotz eta euritsu batean, Errekaleor auzo proiektuko 16. zenbakian hartu genuen aterpe. Proiektu horietako batzuetako zenbait kiderekin batera mokadu bat hartu eta elikadura burujabetzaz hausnartzeko. Solaskide izan genituen Errigorako Xabier Gogenola, Ereindajan elkarteko Amaia Pabon, Laboreko Alaitz Ajuriagerra eta Errekaleorreko baratzalan taldeko Eneriz Basabe eta Aizea Agirre. Bueno, ni Xabi naiz, Errigorako kidea, eta Errigora sortu zen 2012ko kanpaina batetatik sortzen da, 7+1 elkarteak abiatutako kanpaina batetatik, eta batez ere nik uste dut datorrela errigintza egiteko behar izan batetatik, edo Euskal Herriko zonalde konkretu batek dituen behar izanei, ba, errigisa erantzuteko gogo batetatik, eta azkenean sarritan herri ekimenetan eta herri estrategietan eta periferian kokatzen diren zonalde batzuk ardatzean eta zentruan kokatzetik, ez? Eta hori, ba, 2012an sortu zen eta edo kanpaina hori egin zen eta 2013an horren ondorioz Errigora ekimena sortzen da, Errigora izenarekin. Amaia naz, Ereindajaneko zuzendaritza taldetik nator eta Ereindajan proiektua sortzen da 2012 urtean bueltan, ba, probat herritar masa baten kezkatik abiatuta eta gero bagara bagarako herrigintza elkartean laguntzakin. Eta 2012tik hasitako proiektu bat izan arren 2015ko ekainetik aurrera existitzen da Ereindajan denda moduan, denda elkarte moduan. Eixo, ni Alaitz naiz, Laboretik nator. Labore proiektua esango nuke duela 2 urte sortzen dela ideia, baina iazko edo 2016ko udazkenean antolatzen dira Bilboko laugunez berdinetan jardunaldi batzuk elikadura burujabetzan inguruan, eta hor ikusten da bizkatxo bat gizartean badagoela interesa gaiaren inguruan, eta aurrasten da proiektua sendotzen eta pizkatxo bat bideratzen gaur egun Labore den proiektura heltzeko, ez? Errigora antolatzeko eta sortzeko modua izan zen, Errigora datorre Nafarro hegoaldeko euskara bizi duen egoerari eta nekazaritzak azken urteetan bizi zuen egoerari erantzun bat eman nahian edo. Eta hori antolatze bidean edo hasiera baten egin genuena izan zen, lantaldetxo bat antolatu ginen eta lagunen bitxarte saiatu ginen saretzen eta Euskal Herriko herri ezberdinetara heltzen, ez? Horretan saiatu ginen. Eta harrera ekimena hondik existitzen esenean harrera ja dagoeneko oso nahi izan zen. Hau da, existitzen ez dan marka bat edo existitzen ez dan ekimen batek batean 40-50 herritan hori landuko duten 50-100 lagun egoteak horrek zerbait esan nahi du, ez? Eta batez ere ikusten dut zerbait esan nahi duela herri honen inguruan, ez? Herri honek baditu baldintza bereziak, herri ekimenerako edo holako ekimen berri batetarako bidea eman dezaketenak. Beraz, maila horretan ja harrera oso importantea eta oso baikorra izan zen. Eta ja, behin lehenengo kanpaina garatu eta 8.000-9.000 saski saldu zirenean, ja orduan izan zen, gure eskema guztiak apurtu ziren, eta izan zen, honen kimen honek badauka bidea, eta hortik aurrera etengabeak izan dira,
ekimen ezberdinetatik etorrien proposamenak, zabaldu diren ate guztiak, hasiera baten goratzen naiz, bost ekoizlerekin hasitako ibilbide honek, ba, ja, arrakasta edo hainbeste mobilizatzen duenean, ba, ekoizleak beraiek zuzena Rigoren gana zuzentzen dira, ekimen honetan parte hartu nahi dutela zan, ez da, bar. Orduan, zentzu horretan, herri goratik bentzat oso pozik ez harrera oso erra, eta agian gehiegi ere, ez? Horte gutxuitan asko hasidan ekimen bat izan dalako, eta horrek ere bere arriskuak egutzen dituela gozarritan. Eki, laboren kasuan, nik usten dut, ba, lehen komentatu duten, aurkezpenean komentatu duten moduan, jardunaldiak egin zirenean ikusi izan, ba, harrera oso ona izan zitzula jardunaldi horiek, nik hor bai sartuko nituzke, bai, herrigintzati datorren jendea, bestalde batetik sartuko nituzke, ba, bai ingurumenakin eta bai elikadura buru jabetzakin, sentzibilizatuta dagozen jende hori dagoela, eta horre gainera apustu batekin zuten, jakin gabe non egongo zeden da, hau da proiektu oraindik garatzeko zegoen bere osatasunean, eta ja hasiera batetik jende asko kapustu egin zuen proiektuaren alde, ezta. Eta gero behin zabalduta eta bi hileko ibilbidea daukagu denda zabaldu denetik, ba, hurbildu da beste jende asko, ez? Eta hor igual beste perfil bat markatuko nuke, bai dagoela igual ba osasunarekin sentsibilizatuta dagoen jende horrengana ere heldu algarela, ezta. Eta ba, ibilbide txiki honetan, esan genke, behintzate laboren aldik, karrera oso ona eta positibo izan dela bai. Mm-hmm. Ni berdina, esan behar nagoen, hasi zara aipatzen herrigintzako jentia eta apur bat ba, bertakotasunaren, kontsumoaren, sentsibilizazio horretan dagoen, apur bat ikuspegi politikoago batetik ero ez, eta uste dut, gerinda janen denda zabaldu horretiko etapan, bereziki jende perfil hori egon zala ez? Baina gero denda zabaldu osteko etapan azten zara aztertzen ba, konsumitzaile perfilaren da janekoa eta perfil zati handi bat osatzen dugu osasunan arduratik ba, juandana dendara, ez? Ba, igual gogorra da esatia, ez? Baina gaixotasunen baten ondorioz hartzen dan kontzientzia horre bultzatuta edo eta inguruko bueno dana dela, baina osasunaren ikuspegi horretatik jente pila bat hurbildu da erinda janera eta harrera be bai jo ba gu okupatzen gabiz, bueno, udalak utzi zuzkun gaiz okupatzen, udalak utzi zuzkun bi urterako lokal bat apur bat alokairuan eta ba bueno horre administrazio publikoan laguntza, ez? Alde horretatik ba alokairua hilero 200 € ordaintzen dugu 200 metro kuadroko lokal bategatik eta horrek erraztu dozku asko hasiera eta jakin barik aber izango san sosteniblearo, ez? Eta bueno, ikusi dugu bai ez orain justo tokatze jaku bai udaletxeak esan dozku bueno, ya está, bukatu da eta orain merkatu librera jausin behar dozue eta hor gabitzen makixak itzen eta baina bueno, bi urtetan auki dauen gorakada eta kontuan hartuta nahiko engarrisa ikusten dugu proiektua aprobatera autonomo horretan. Bai. Jo, ba, eske claro. Gurea nahiko ezberdina da alde hortatik, zen ez daude ez bezero, ez, osea, auzo proiektu, osea, proiektu baten barneko adar bat da. Orduan, osea, bai askotan aipatzen dugu la igual proiektuan diru ardian egon beharrean bizitza ardian kokatzen dugula eta orduan claro, lantalde ezberdinetan funtzionatzen dugu eta baratza da bat, baina badaude pues azpiegitura edo ez dakite komunikazioa edo kultura edo eta orduan pues da hartu eman bat, ez? Guk baratzan eskaintzen dugu zerbait eta auzora zabaltzen dugu eta pues besteek berdin egiten dute. Orduan ez dakit, da pixkat beste, osea zerbaiten barruan da on lantalde bat. Orduan ez dakit oso ondo ze perfil edo zer bazitze egitze, bueno. Bai, bai, igual baratza lantaldean gaudenok gara pixka bat edo interesa daukagunok ikasteko, zeoren gaude gainera ikasketa prozesu batean, edo ja aurretik, ba ez dakit, bazterrian hasitakoak edo kontzientzia hori jaso dugunok edo eta pixkat hori izango zen perfila. Ez, erinda janen kasuan aipatu dut, badazela bi etapa oso markatuak, eta da denda ireki aurretikoa eta denda ireki ostekoa, ez? Eta
Eta dende ireki horretikoa, 2012-2015 fazia oso emankorra izan zen, elkartu ginen hor, bastakit, 50-60 lagun inguruko talde dinamikak izaten ziren, eta abia puntutik ja, banatu ginen ekoizleen lantaldea, produktuen identifikazioan, komunikazioan lantaldea, bueno, nola edatu behar dugun proiektua, lantalde desberdina jarri ziren martxan, eta ematen da, bueno, bigarren etapa hori ja den da ireki genduen, lortu genduen, nahi genduen, zabaldu zen den da, elkarte moduan, ez, elkarte topagune, eta azkenean egin dugun hausnarketa zuzendaritzatik bada zelabait jendeak ikusi dagoela gauzatuta, materializatuta nahi hori, eta ematen dagoela zelabait beha amaitu dala ja parte hartzearen grina edo behar hori, ez? Eta orduan erronka, oso erronka potentia izaten dabil erindajan dendaren bueltan ekintza desberdinen antolakuntzan eta jenteak parte hartzea. Zer aktibatu genduen olako ekintza plan majo bat, eta bueno, guazen baserritara, bizitak lotzera, konsumitzaileak ezagutu dezan, nondi datorren, baserri ezagutu, telelengo personan, produktu desberdinen katak, antolatu genitxuen, eta oroar parte hartzea oso bajua da, oso bajua, eta orduan, badaukau, erronka moduan, bueno, zuzendaritza taldea, de hecho, gara talde bat hasieratik gazenak, eta errelegua bilatu ezin kagabitzena bebai, gure denbora librean egiten dugun gauza bada, eta, bueno, hortxe erronka potentia daukago horrekin. Denda izatiaz arago gurako geunk ere indajan izatiaz ezer gehiago eta kosta egiten jako. Gaur gaurkoz kosta egiten jako pila. Nik hor identifikatuta sentitzen dute labore, bai lehenengo fasean, bigarren fasean, horrendikan oso motz erisa da, bizkatzu bat irakurketa bat egiteko, baina komunitate bat sortzeko orduan, bai ikustu dutena da, eta bai gure kasuen ere denda elkarte bat dala, eta orduan dendako tratua eta tratu zuzena eta ekoizleak eta kontsumitzaileak elkarrekin batzeak, horrek bebai komunitate bat sortzeko aukera polita emoten da bela, ez da? Ikusiko dugu gube bai gure artean zelan antolatzen garen, eta zuzendaritza batzorde, ze plangintza eta ze bilbide markatzen da ben hemendik aurrera, baina ikusten dute, bai elikadura buru jabetzen inguruan, edo bentsat gure elikaduraren inguruan, komunitate bat sortzeko aukera polita izan daire. Errigoraren kasuan, ekimenak azkenean gai edo hildo desberdina lantzen ditu, ez bata euskerarena, azken finean Nafarroa egoaldera euskeraren ekarpen hori egitea, ez azkeekin ez da egiten bat 1000 euroko ekarpena egiten da, eta betetako euskal gintzari lagundu nahi zaio, han oinarte dakio mogura euskera ofiziala aztalako izan eta zailtasuna daudelako. Beste bada elikadura buru jabetzarena, eta nik uste beste badala ere lurraldetasuna, herrilanarena, auzolanarena, orduan dira gai ezberdinak, jenda hurbiltzeko aukera ezberdinak eskaintzen dituena. Orduan bat gehiago dator euskeraren kontutik kontzientzatuta dagoelako, beste bat gehiago dator elikaduratik, eta elikaduratik bat dator osasunaren izpidarekin, beste bat bertoko produktoreak edo ekoizleak laguntzeko. Eta beste bat dator, gustatzen zaiolako, ekimen eraldatzaile badagolako, eta ilusioaz sortzen diolako, eta ikusten duelako kutsa-kutsa zena jende mobilizatzen den, eta ikusten duelako lako ekimenetatik datorrela eraldaketa, ez? Eta komunitatea sortzeari behirira, nik ustot, anistasuna eta zabaltasuna, eta eskuzabaltasuna beba izan beharreko elementua dira, lau da. Prozesu eraldatzaile bat aurrera eraman nahi badugu, lortu behar duguna da, aruntzago dagoen hori ere onuntzago ekartzea. Claro, horrek zer esan nahi du, desberdinago denaren gana ere hurbildu behar dela. Eta gu konkretamente Errigorarekin zonalde berezi baten lanean ari gara. Ez da bereziki euskaltzalea den zonalde bat, adibidez. Eta euskerarekin erdigunean kokatuta euskerarekin joan gara. Horrek ze aukera eskaini dizkigu, hainbat ekoizle bereziki euskaltzaleak ez zirenak, euskaltzaletasunerantz datozela, ez? Eta Errigorarekin eta gurekin aurrez aurre eta eskutik eskura lanean ari dira, eta azkenean modu jator batetan egiten duzunean hori pertsonatik pertsona da, hor jendea irabazten da. Beraz, garatzen ari garen bideak ere, jende eta ere mu berriak irabazten ditu. Orduan horrek denak komunidade sendo bat sortzeko posibilitatea ematen du. Ba,
Ba, gauza da, gure proiektuan baratzen konkretuki, edo, bueno, beste lantalde batzuetan igual ere auzolanak eta deitzen direnean, ba, komplikatua izaten dela parte hartzea. Askotan ere, gaudelako soituta militantzia batera, non egiten duzun indarra orain eta dauzkasun emaitzak, ba, momentuan, ez? Orduan, baratzak eskatzen duen konstantzia hori mantentzea eta kostatzen zaigu, eta ba, diskurtsiboki edo denok dakigu elikadura burujabetzak daukan indarra edo beharra edo zakit, potentzialitatea, baino gero horrek suposatzen duen lan asumitzeko, pues ez daukagu horren besteko prestutasuna. Eta horretan bai egia dela, zaitasunak ditugula, ez? Eta orain arte izan dugun ikuspegia izan da beti ba hori, ez? Auzoko kide batzuk edo sortuko dugu baratza auzokide guztiak elikatzeko, ez? Produkzio maila erraldoi batekin eta inoiz ez gara iritsi. Orduan, orain pixka bat ari garen algaratzen da, lehen aizek aipatu duena, ba, pixka bat hori moteltzea eta guazen ikastera eta benetan ezakit, etekina ateratzera beste modu batean, ez? Nik uste poliki gertatzen da bila, geroz eta zulean aipatu dozu, ez? Arantzago dagoen jende horren gana iristearen lan hori bebai, ez? Bai, ikusten duzu, erinda jaren kasuan, badala proiektu bat, jende oso kontzintzia maila handiko jendeak martxan jarritakoa, baina poliki-poliki, ez? Presentziak berak, gune horren presentziak berak, hurbildu dauela beste jende, eta hurbildu dau beste jende hori, eta ireki dau herrian edo inguruan, behintzat eztabaida hori, ba, presioak ez dizelako ainaltuak, zesoia zer inda janera, eta jo, ba, ez da engareztia, ez? Eta jo, eroski baino merkeo daz gauza batzuk, eta ba, bai, ez? Eta dozut ez da bai da hori, eta hau da, garestiago izatearen edo elite bat entzat izatearen kontu hori zelabait ekintzak edo dendak edo espazioak berak erakusten dau, baina gero ez da bai da hori bertako eta sasoiko jatearena zelako importantia dan, nondi datozen produktuak ezagutzia, alik eta gutxien landutako jakixeak askoz behosasuntzua bat diesela. Zasen nahi dut, nik uste feminismoak inen duzun paralelismoa kontan dut, uste dut, ez da bai da tu ezin den realidade bat bihurtzen dabilela jentian artean, ez? Gero, bak norberak erabakitzen dau zenbateraino nahi dagoen koherenteago izan edo ez bere jan autuekin, ez? Baina alde txarra ikusten dozatzena da, dauela supermerkatuen espazio handien eta produktu oso merkeen industria hori oso sartuta ia gizartean. Eta orduan, horren aurka edo horren aurrian beste konsumo ohitura eta produktu eredu batzuk zabaltzia bada erronka potentean ere ustez. Baina uste dut gizartean egun badauela eztabaida hori, ez? Nahiko menzituta nago, osea, bor dagoela, elikadura burujabetzaren kontu hori, eta hemendik 50 urtetara neure imaginarizuan, baina ikastolekin, euskaltegiekin sortu zen egoera antzekoa sortuko da, hau da, oin sorten ari dira konsumo elkarteak eta konsumo elikadura burujabetzarekin lotutako konsumo eredu alternatiboak sortzen ari dira, bor, eta horrek emango du antolakuntzarako behar bat eta bat egite behar bat sortuko da. Eta garai batetan, ba, gau eskolak zirena edo herri bakoitzan zan ikastola bakoitza, ba, gero antolatzera joan da, ez da, ba, nik ikusten dut, hamendik 50 urtetara horre bai, edo antolakuntza batetara goaz, edo ez du horrek bere bidean. Eta niko ametsituta dago hori, borborra dagoela gaia eta kreston aukera pilo bat sortzen ari direla. Oin, autu pertsonaletik aruntzago, osea, estrategia komun batetara edo herri antolaketa batetara begira espagara jartzen, ez dago aukerarik, ze ni prest egon inteke produktu batzu bertakoa konsumitzeko, baina espaldin badago nire eskualdean hori egiteko prest dago inor, ez dago aukerarik. Eta alderantziz, prest bat nago horrek ekoizteko, baina nor konsumituko, orduan antolaketa bat eman behar da, eta nik uste gainera gaur oso urrun gaozela kontsumitzen dugun horretatik oso gutxi ekoizten delako Euskal Herrian. Osa, gauza batzuk hondik iztea ez dira biabliak. Kolektibora salto hori, karo,
Osa, guke, bueno, lehen egon gara komentatzen eta ezin duzula inor, norbait behartu, venga, osa, jartzeike baratzen ze oso importantea da, osa, hausnarketa batetik ateratzen da, eta hori norbanakotik ez baldin bada ateratzen, ba, ez dizu, osa, beste norbaitek ez dizu hori aterako. Ordan, igual, lehenengo fasea litzateke hausnarketa guk auzoan oraindik ez dugu asmatu, oso ongi, nola egin hori... Ba, kontzientzia hori pizteko, ez? Baina, bueno, agian gero eta gehiago daukago elikadura burujabetzaren kontzientzia hori. Baina, bai, hori da, azkenan kostatzen zaigu lan egitea asko barat, osea, produzitzea guretzako, konturatu gabe, gabiltzala kanpoan lanean, berdina egiteko, osea, beste bide batetik, baina berdina egiten ari gara, ez? Osea, beste lan mota batzuk egiten jateko. Eta, bai, hori da. Eta ez gara gai ikusteko, jo, ba, nik ere egin ezaket, ez? Hartu potentziari. Hai, egia da, zuk aipatu duzuna be, osea, kontzientzia personala be importantia dela, baina espadau lurzoru bat edo espadau... Claro, baliabide. Baliabide edo... Ez bakarrik motibatutako kolektibo, persona kolektibo bat, baizik eta hor ba, tokitxan tokiko eragile, izan leikez instituzionalak, izan leizke politikoak, izan leizke eskolak, diot, sare, eragile multzo horrik danak aktibatzerik espadugu lortzen, ba, erindagar moduko proiektu batek arriskoa dauko bukatzeko izaten ba, kolektibo oso mugatu baten ekoizle eta konsumorako gune, ez? Eta uste dut proiektu moduan bai auki behar dela bestean bizin hori poliki-poliki zaretzen joateko bizizaren komunidade horretako beste eragilekin, ez? Claro, osea, tokian tokikoa, ez? Egitea, baino saretze batekin. Bai. Zeren, haundiegiak direnean ere proiektu horiek ere galtzen dute asko, ez? Ezakit zenekin pasatu zen hemen Gasteizen hori. Baina, bai, osa tamaina eta lurraldeak ere baduela bere garrantzia. Bai, igual ez ambizinio horrekin, azteko ambizinua ez dut hainbeste esaten. Azteko ambizinioakin baizik eta gehiago, ez? Ba, esaten, jo, ba, erindajan proiektu batek alko luke abasteziru arizmendi moduko ikastola bateko komedoria, ez? Eta planteamentu hori bota eta aztertu arizmendikin, ekoizliekin eta dinetolako proiektuak, ez? Eta ez hainbeste hazi, beti be, ba, ondo ja... Pero presentaukin da ze printzipiokin egiten dozun, ez, proiektua eta... Ni bai dut uste, oza, gu seguramente guztiok txikitsi gatoz, eta txikina da, uste dut herritxik gertuago dagoena, eta beste interes batzun arabera mugitzen dara. Baina bai uste dut txikitsik handirantz egin behar dugula, eta rigorran sarritan erabiltzen dugu hori, ez. Oza, azken finean, likadura burujabetza bere baitan be, konzeptu oso potentia da, eta... Eraldatu nahi baldin badugu, ez? Eta ohiko balore eta kriterioen arabera funtzionatzen duten merkatuko edo zein superfizia erraldoi. Hoien alternatiba plantea nahi badugu ba beste ere bideren bat, oza horre txiki-txikan dira derrigor egin bidau. Ze bestelan oso eremu marginaletan gelditzeko aukera dauka eta ba, eraldaketa horrek bere muga ditu. Orduan, gu bentzat derrigoratik, ostia, kontziente gara herri modura be bai, ostia, elkarlan bat eta norabide bat abiatu behar dugula. Eta uste dut elikadura burujabetzak epoten dabela aukera oso bide transversala, ez? Izaera, esperientzi eta ikusteko oso modu ezberdina dukon jentia batzeko aukeria, nik uste dut batzeko posibilitatea dugula. Guri ekoizliakin hori gertatu zaigu, ez? Azten zara ekoizle batzukin lanean, ikusten dute gainera ekimen hori horrek emaitzak ematen dituela, azken finean oso oinarrizkoa da, beraien zainzuriak saltzen direla, ez da egitzen bat mila lagun dagola beraien zainzuriak jateko prest, eta horrek egiten duena da, beraiek ere elikadura burujabetzaren norabidean urrats berriak emateko disposizioan jartzea. Eta ordura arte adibidez, zainzuriak konbentzionalean bakarrik egiten zituen elaboratzaile horrek,
urratsa eman dezake ekologikoan ari den nekazari batekin lanean hasteko. Eta holako errealitateak ematen ari dira ba herrigorraren dinamika honetan, eta imaginatzen dut beste guztietan ere. Orduan oso elementu importante da ahalduntzearena. Osea, ahalduntu egin behar gara bidea egiteko, eta norekin edo noren aurrean ahaldundu behar gara, ez? Eta azkenean interes ezberdinak dituen jendeak ekimen berdinean bide batetan bere interesak asetuta sentitzen baditu, bide horrekiko koherentzian jokatzeko beaukera ematen du. Orduan errigoran hori lortzen ari garela uste dut, ez? Interes desberdinak dituen jendea eta ba urratsak ematea bide berdinean, eta bakoitzaren interesa batena da esparragoa zaintzea, bestearena da tuterako ikastola bultzatzea, eta beste bat, baina konfluentzia bat ematen da horretan. Eta hori, uste dut, ba hori ez, txikitxik, baina txikitxik handirazko bide hori behar garatu behar dugula, beste lan oso ere mu bat. Ia dozna zurekin, txikitik handira, baina handitasun horrek ez dauko zertan izen bihar superfizia handi bat, alternatiba. Oda, handitasuna lortu lehike, denda txiki bat aukitzen, eta igual bai erako eskola eta kooperatiba den eta kokomedoria. Bai. Niet, igual ez duzulako konpartitzen igual superfizia handiaren ekoizpen logika hori, ez... Bueno, ez dakit, igual beste jateko ere batzu be bai, ez? Produktu askoz be granelian erosi zeiken arroz integral hori, nahaztuta kalabaziekin, eta ez duzu erosi behar indako saltza bat. Bueno, ez dakit, eh? Osa, zinei dut, bai, ados, osea, proiektuak hasin bidau, ezin bestian hasi bidau, modu batera edo bestera. Eta ez nago proiektu bat eta hitz egiten, izan daiteke proiektuen arteko saretze bat, eta bar, eta bar. Hau da. Horrek ez dut azkenean, eskaera hundiz badago gizarten aldetik, ez da, ba, ekoizleek ere urratsak emango dituztela, ba, beste ibilbide batzuk hartzeko, ez? Eta kate maila bat dela, nik uste dut gainera beti ikusten dugu ikuspegi bat kontsumitzaile edo bazkide gure artean aldetikan, baina hemen klabeak dira ekoizlea dira. Zitia zela, kate horretako lehenengo katea horiek dira, ez da? Eta guk ara bukaerakoak. Guk lagundu beharretzagu, eta ikusitza beba eta proiektu ezberdinen arabera ikusitza ze eskaintza dagoen eta ze elikadura ohitura ditugun, ze azkenengo urteetan gure elikadura ohitura asko aldatu da, ez? Eta hori bai dozein beste superfizia handiko dendareti dakagu nahi dugu momentuan eta pizkatxot aldatu behar dugu txipa lehengo aldera eta badaude eta gero igual aurrerago lotzeko bebai elikadura burujabetza eta burujabetzatean nahi badugu elikaduran momentu honetan ezin eskua da, baina ikusitza zein dan gure elikadurak ohiturak, ba ekoizleek ere pauso batzuk eman dituzte, osea jakinda gero, osea euren ba bueno, euren lanak bide hartuko dela, ez? Ez neri gustatu jaten igual artea berak aipatu dauen konsumo igual kontsumitzaile moduan gu, hau da, zuk aipatu duzu ekoizleak ezagututa kontsumitzaileen jan ohiturak ekoizleak dizela lehenko eslaboi hori ez, ba igual alda hori ezela baita egokitu beraien ekoizpena, baina gu konsumitzaile moduan alderantziz be bai ez, zer esan alderantziz bere zeki ez, bi norabide, baina behar nik ustut erronka be potentia behintzat identifikatzen gabe zena, erin da janeti da konsumitzailean jan ohiturak. Ze anekdota moduan, pasadan otsailean gure baserrian bababaltza eta idarrak aterazien, baina holan, baina erindajan bost aldiz hornitzeko eta baserri danetan izen zan garai bat eta erindajanek ba sasoia sala aprobetxatuta pues ba babaltzak eta idarrak apunta pala, ez? Baina kontsumitzailea joaten da erindajanera badaki otsaian edo martxoan tomatia ez dagoela aurkitu behar erindajanen, baina ez dau bereziki txiporrekin esatean, bueno, eta orain ze tokatzen da jatia, ez? Eta ba igual hilabete honetan tokatzen da jatia bereziki ba hori, ez? Bababaltza edo idarra eta ba idarra erosiko dut, ez? Orduan bertakotasun sasoikotasun hori bada be likadura burujabetzan ba netako oinarri garrantzitsuenetako bat, gero sartuko gara eztabaida ekologiko eta bar, baina herrigoraren kasuan konserbekin eta olioarekin lan egiten duzu, que justo horrekin ez dut zatera. Sasoikoa. Bai, bueno, bai, erindajanen kasuan, Debagoienako ekoizleen handienak freskoa ekoizten dau.
freskoaz aparte, ba hori gaztaia, okela, baina gero beste produktu danak, ba ez datoz baiaratik. Mm-hmm. Produktu dana, produktu asko ez datoz baiaratik. Ordan, bai dako hau freskoak inolako, mm-hmm. bereziki horregatik koordinatzen da ekoizle freskoan da bien ekoizlea bai, eta hori, ba, konsumitzaileak badaukola txipo aldaketa horretan zer esan handixa, eh? Zatian, abono, zer tokatzen dago. Eta, bai. Nik uste dut, gaudela oso ituta, kapitalismoak eskaintzen dituen baliabide hoietara, ez? Ba, nijo naiteke supermerkatura eta aukeratu edozein gauza, ez? Eta hori da, nik dauzkadan privilegioak, ez? Eta, karo, horri uko egitea da kostatzen zaiguna. Eta pentsatzen dugu, bastakit, 3 euro gehiago ordaintzea, bastakit, baserritarrek produzitutako zerbait erosteagatik hori dela privilegio bat, baina, claro, zein da privilegioa horrez? Zein da benetazko privilegioa eta zein da trampa bat, ez? Kapitalismoak erakusten diguna, ez? Hau da, zuk dauzkasun aukerak eta gero nahi baldin baduzu hori, hori ja da, ba, alduten entzako, ez? Horregatik, lehen aizek aipatu duena, ez? Norbanakotik atera behar dela lehenengo hausnarketa hori, eta ez dela horren beste baliabide kontua, baizik eta kontzientzia oso kontua, ez? Zuk nahi baldin baduzu euro bat ordaindu, 3 kilo tomateren gatik, gainerako dirua ere bai, ba, non gastatzen dezun, ez? Ba hori. Zeri ematen diozun lehentasuna. Bai. Ja, lehen euneko 60 erabiltzen zen elikaduran, osea zure soldataren 60 elikaduran gastatzen zen, ez? Eta gaur egun ja ez da ezerrez, osea ez dago erdigunean, ez? Ez zaigu inporta ja nola elikatzen garen daukagulako edozein aukera, merke. Azkenean nik uste dago la logika bat, ez? Supermerkatu, kate, erraldoiak, janariaren inguruan hain zuzen ere espekulatu eta kultura konkretu bat sortu dutenak eta horren arabera funtzionatzen dugu. Eta nik bai uste dut horri alternatiba bat osatu behar zaiola. Eta karo, alternatiba bat osatzerako orduan horrek oso eremu ezberdinak ditu. Oso kate oso luzea izan daiteke. Eta errigora bai, ba, uznarketa batzutan sartzen ari gara, komplikatuak izan arren, badibidez plantatzen ari gara, herri bitartekaritza eredu berriak sortu behar diren, edo ez diren sortu behar. Ze azken finean, batzutan esaten duguna, ez? Ekoizlearen eta kontsumitzailearen arteko harremana zuzena eta oso balik eta laburrena izan behar dela, ez da? Eta hori agian posible da batzutan, ba, ez dakit, badago nekazari bat, eta ez dakit, nire herrian nekazari badago eta horrek 60 familia aurkitu ditu eta hotzara batera. Hor, adibidez zuzena eta erreza izan daiteke. Baina errigora aurkitu da egoera batzu da, zer gertatzen da, adibidez, habilitatzen dagoen olio errota bat, da urtean 500.000 litro egiten dituena, ez? Horrek ez dauka posibilidadik berak, familia horre bakarrik zuzenean konsumitzailea aurkitzeko, ez? Eta ze gertatzen da, nire kuadriako batek denda txiki bat dukat esaten dut, jo, nik ere nahiko nuke nire produktuak eredu, filosofia eta horretakoak izatea, ez errigoraren baitan, be, ba, produktu horiek nire dendan izatea. Ze nik ez daukat posibilidari nire aldetik, banan-banan horrelako ekoizleak aurkitzeko, ez? Ordu nik usten duzu, batetik dago behar izan bat onaltzeko eta bestetik onaltzeko, ez? Eta hor tartean zer? Derrigoraren aba izan da adibide bat, bitartekaritza modu bat, herri lana, auzo lana, baina azkenean aurreko olio kanpaina moduan, 47.000 litro olio 6.000 familietara heltzeko, ez, bost olio horretatik, horregon da bitartekaritza bat. Herri bitartekaritza bat izan da, auzo lanean oinarrituta egon dara, baina kalo, olako ereduak etorkizunera begira iraunkorrak dira, behar dira beste planteamentu batzuk, ba, claro, hor arriskutsua da sartzea holako beren jenaletan. Ze horrek ba eraman gaitzake, ba ez dakit, ba beste lan profesionalizatuago batetara eta bar. Baina txikian geldituko gara edo erronka hoiei ere aurre egingo diegu, ez? Ba, rigoran ustegu eztabaia mintzat sartu beharko ginak da, baina hori, ez? Batzutan hau sartu ere ez da egiten. Starrasas.
Gero dakauz, egin beste ohitura ja kanpotik etorri jako eta hain barrenatu da ditugu, kanpotik ekarri behar duzu eta hor jasartzen dira bitartekarixak. Eta ezin duzu zikin. Orduan, horrek ekidit, hori da, beste hori da. Eta horrek ekiditeko, bai da gola, ba igual, bultzatu aldala, bestakit, errigintza, berdin jata zelan egin aldan, baina bai bertako ekoizliak horretara bultzatzea, ezta? Zetarako ekarriko dugu, ez dakit, Alemaniatik, ero berdin jata edo Bartzelonatik, produktu kimiko batzuk, etxia garbitzeko, eta hemen ez dalako egiten, ez? Adibidez, ez? Eta zelan bultzatu, azkenean erabiliko dugu, bai edo bai, eta kanpotik ekartzen dugu, ba orduan edo beste edo ezin produktukin, eh? Eta hemen ez egoteko, ba, ez dakit baturen bat hemen mintzat horretara bultzatzeko, ez da? Edo, oza, pasatu da eta badagoz horrelako proiektuen azalpen batzuk ero, ez dakit, edo adibide batzuk, eh? Oso gai interesgarria da, baina lehen aipatu duen komunitate erakuntza hortan ebai, ez ze garrantzitsua den ezagutzea norke, oza, konfiantza hori lantzea danon arten, eta izatea bat ekoizle eta kontsumitzaia ezkenen, oza, oso zaila egiten zait bitarteko horiek agertzen dien momentuan komunitate izaera hori bultzatzea. Oza, eta bitartekaritza ere du horretan ezin daiteke hori egin adibidez, ezagutzera eman, urbildu ekoizlea hori, horrekin beste eredu bat nahiko luke, esan, baina egin daite edo. Ez egiten gabiz bitartekar eze laboreta erindajan bagara bitartekar. Baita. Zuek igual baita gara egin zuzena, zuzena ekoizleak eta kontsumitzaileak alde behiria. Baina hori erretatean ez da ezin eskua da, ezin dugu danok ekoitzi. Orduan, ez, gu gara bitartekar izak kasu honetan. Bai, karo. Eta gonda ez da bai da potentia, erindaganen kasuan ekoizle asko hurbiltzen joan diez gero proiektura, baina hasieran oso sare zuzenetik, hau da, ekoizletik konsumitzailera, ba, saskien logika horretan eta mugitu eta mugitzen jarritzen dago ekoizle askok, eh? Baina, bueno, ba hori, ez, jo, ba, denda bat, gainera zer eta soldatapean kontratutako bi pertsona, margenak, eta, bueno, ba, kizu, ez, ja, eredu kapitalista replikatzen ari garen, eta gero konturatu dira, realitatea dela, ba, prezio danak ekoizliekin negoziatutakoa diesela, margenak diesela, ba, dendako martxa eta dendako lanien dauzenak ba, sustengatzeko da, irabazi asmorik gabeko elkarte moduan bizi da eren da jan, ez? Eta konturatu dira, ba, bueno, ba, saskixez gain, badauela zelabait beste gune bat, zure ekoizpen hori, ba, atera bidea emateko ekoizpen horri, ez? Eta da bitartekaritza bat. Eta ez dut uste dut be komunidadia sortzeko laguntzen dagoela. Azkenean, ekonomia solidarioan erroi hori, ez da? Badirudi ezin duzula irabazi, eta horrek ez da nahi esan, oza, dirurik ezin dena irabazi. Gero ez da gauza bada, diru horrekin gero espekulazioa egitea, edo negozio handi bat sortzea. Eta hor dago pizkatxo bat aldea, ez? Gati, bitartekaritza esaten duzunean zertaz izaiten txantzea rigoran ekoizkultu horretan. Bai, distribuidora itzen zuten daia, elikadura buru jabetzaren, daia, ez? Gai gara asmatzeko beste eredu bat, edo... Bueno, ez dakit, erindajanen kasuan esan dut bilangile daudela jornada osoz, hasi zan bat jornada osoz, gero bat eta beste bat jornada erdiz, eta orain daz bi jornada osoz, eta egon izan diez behar bi eta beste hirugarren bat jornada erdiz. Eta ez da izan, igual ez dugu hausnarketa propiorik egin zuzendaritza taldean, edo ez dugu esplizitatu lan, bueno, guazen hitz egitera zegoen lan baldintzei buruz, ez? Baina zuzendaritza taldea berez langiek osatzen ez duten arren, eurak bileretan beparte hartzen daue, eta etengabe, hau da, komunikazio zuzen-zuzena da, ba, zelan bizi da bien eurak lana, ez, eta zelan koordinatzen diezen, eta esango nuke zuzendaritzan klabe oso importanteak diezela bertan lan egiten da bienak, zesan dutzu edan moduan, zuzendaritzako kidiok ez gara egunero bizi den da. Hau da, gara, ian bein elkartzen garena, proiektua ezagutzen dugunak, eta esango nuke, hasieratik duintasun, lan duina eskaintzen gabizela, langile horri eta eurak diez aprobat erindajan proiektuan bihotza ontxe bertan eta ez dut zuzendaritzatik hori aitortzen jakiela eta eurei entzute jakiela lehenengo eta behin ez du baldin badaz lanakin, behar baldin badaz
ba, jardu nahigo. Aldi berean, dendaren ordutegia bera da oso, oza, puñeta da, ze denda ordutegia oso zabala izaten da, eta ia denda ordutegia berak pertsonari eskaintzen dutzen bizi erritmoa, pues, igual beste ez da bai da, ia... Ez guke, bai, errigoran, nik ustot, errigoran bagabiltzala, ba hori, ez, aurrera begira apur bat ekimen hau kokatu nahian, ez, haber urte luzetara begira jarri behar dan, edo ja bere zikloa bukatzen ari dan, eta, oza, danak esaten da, hau, bakero eta ate gehiago zabaltzen ari direla, eta ate horiek pasatu behar direla, oza, aukera daudelako jarraitzeko elikadura burujabetzaren norabidean, eta, bueno, euskeratik be bai, Nafarroako aldean urratsak ematen, ez. Horrek eskatzen da bena da horretara begira tresna ere egokitzea. Eta horra aurkitzen gara, ba, holako ekimen batetan lan voluntarioak eta lana soldatapeko lanak ba, daukan tokiarekin, ez? Eta nik bai uste dut orokorrean Euskal Herrian bai bagatoz oso kultura ba, bolondresetik, ba, lanerako eta oso lanerako kultura hori. Eta orduan bai batzutan bi eztabaida horiek korapilatzen dira, ez? Gogoratzen dute bertso finalean gai bat zala, ez dakit euskara elkartea zen, baina baina profesionalizazioan joan behar zen edo auzolanetik jarraitu behar zuen, ez? Eta argumentuak bietan zeuden, evidentemente. Baina bai errigoran bizi izandakoagatik, uste baldin badugu rekorridoa egin behar dela eta benetan ambizioarekin espazio berriak irabazten joan behar garela, uste dugulako baloreetan eta mundu berri bat eraikitzera begira ba, bidea udala zuzena, horrek behar du bai, oza, orduak inbertitzetik eta jendea gotetik, ezke ez dago besterik. Eta jendearen lan ordaintzetik. Hori da, eta orokorrean ikuste dugu gainera, bai gai bat kontutan hartzeko da, hau da, jendea, gai den jendea, prestatuta dagoen jendea, joatea, multinazional batetara, sistema kapitalista egonkortzera, eta persona horrek aukera eukire eskero, bere lana, 108 orduak, mugimendu eraldatzaile baten inbertitzeko, bitu. Osea, norantz bidiratzen dugun mundua, aruntz edo aruntz, ez? Osea, eraldaketan sinisten dugunok zenbat eta aukerago gehiago eskaintzen ditugun norberaren orduak lanean, 8 orduak proiektu horretan inbertitzeko nik uste urruna helduko dela. Naiz eta jakin horrek baditula bere arriskuak, osea profesionalizazioa ba baditu bere arriskuak eta jende akomodatzeko posibilitate eta bar eta bar. Baina beldur eta prejuizio horietatik uste dut ezin garela aurrera joan. Beraz, badago eztabaida hori. Eta ba, uste dut badaudela bebai aurrera begira antolatzeko modu berriak mai gainean jartzen. Ba, ez dakit holako herri ekimen batetan, ba, badaoz gero eta gehiago, lan bolondresa kontutan hartzen dutenak, eta ez dakit, ba, bazkide formatoan edo ekimenari denbora ematen dion jendea, diru ematen duen jendea, hori dago alde batetik, eta beste batetik dago langileak. Eta erabaki importanteak hartzeko orduan, ba, bai batetik eta bai bestetik gehiengoak behar dira. Orduan, badaude kombinazioak, ba, behintzat kontuten hartu behar direnak, eta nik uste dut aurrera begirako eredua definitzerakoan ere, ba, ostia, ba, zer esana daukatenak. Profesionalizazio horrek ekarri aldotzun komodidade horretan jaustak eta beste aldea ikusten dutenanik gertatzen dena berezikieren da janen, bueno, hor bolondrese, lan bolondresa danian bolondresa da eta punto, ez? Baina lan egiten duzunean zure pasiñoa edo benetan sinisten duzun proiektu baten hor nahazten da zein dan lana eta zein dan bolondrez ez da, bai, zure ekarpen... Bai, eta orduan bazdakit, gaurko elkarrizketara ni etorri naz, baina etorri el San Andoni edo Maite dizela langileak eta euren lan ordutatik kanpo egingo luketez leukeko brauko ezer etortzeagatik eta etorriko lirak ez oso gustora, ez? Eta hau gertatuko balitz, ba, gaur eta bihar eta etzi hor nahazten da, ba, zuk aipatu duzun autoesplotazinorako arrisku hori, ez? Eske ez dago eraldaketari kontraesanik barik eta kontraesanak asumidu merdera, beste lan etxean gelditzen gara. Ez dago, ez dago. Gure militantzia ere duen oso azka, oza, oso azeleratu iruditzen zait. Oza, ez gaude prest pentsatzera
irauntza poliki etorriko dala. Mm-hmm. Eta orduan pazientzia hori asko galtzen dugu, eta asko lotzen dugu militantzia gaztetasunakin, eta orduan pues, gazteganen kriston irautzen go dugu, eta gero ja ikusten dugu ez gehala iritsiko, eta orduan amore ematen dugu, oza, gauzaiek oso... Detailetxo bat bakarrik. Mm-hmm. Erri gora berez horreran, 10 laguneko kuadrilla ginen, eta erdia baino gehiago jubilatuak ziren. Zentozen, errigintza kultura batetik, euskeratik, kastolen mundutik, ez dakit. Eta jubilatuak, eta gaur egunean jubilatuak egiten duten aportazioa movimendura aldatzailean, irautzan, azkapen prozesuan, nabarmentzekoa, Bai. Igual beste perspektiba batetik bezala da, ez? Ez dakit. Bai. Ba, gure kasuan ere, nahiz eta soldatapeko, bueno, soldata ez jaso, azkenean badaukagula joera hori autoesplotatzeko gure burua. Osa, askotan konpromesuaren gatik edo batzutan ba, gure baratzaren kasuan, ba, ai, eske hil egingo da bestela, edo ja, ez dakizen bat ordu sartu ditugunez, ba, ja, ezin dugu utzi hemen, eta arduan ez dakizen bat ordu gehiago, eta, jo, azkenean batzutan kostatzen zaigula muga hori jartzea, ez? Ze puntutaraino nagoen hau egiten nahi dudalako eta honetan sinisten dudalako edo ari nahi zen ez dakit zer sortzen hemen. Osa, azkenean, hori, askotan kritikatzen duguna soldatapeko lan hortatik, pues azkenean gure burua autoesplotatzen, ez? Ba, ez da, bai. Norbera da zarritan, norbere horrekiko zirentena. Bai. Bai, azkenean mala... moldeak ikasita dauzkagoa, ez? Eta nola apurtu horrekin, eta... Baina zaila da, beste motibatzen zaituen gauza batetik... Ja. Be, desatxikitzia, apur bat, ez? Bueno, zuen kasua oso argia da. Bai, ez que Errekaleor proiektuaren horrela... oinarria autogestioa izango litzateke. Ordan da, bueno, nik ulertzen dudan moduan behintzat, gure bizitzaren aliketa jabetasun edo, osea, gu geu izatea independiente zentzu aliketa gehienetan, ez? Bai, baratzai dagokionez, bai, etxe baten eraikuntzari dagokionez edo azpiegiturako ezagutza basiko hoiek ikastetik edo pues, alik eta gehien ezagutzea gure bizitzaren gain, pues, gure bizitzaren jabe izateko. Mm-hmm. Azkenen lehen aipatzen genituen supermerkatu eta zekitze saltzen diguten askatasun hori da dependentzia bat sortzea, bueno, oza, argi dago, orduan. Hori, horren parte niretzat oso oinarrizkoa elikadura burujabetza. Osa, elikadura gabe agur bizitza eta niretzat duintzat oso oinarrian dago. Eixo. Bueno, euskera ere lantzen dugu, eta... Osa, saiatzen gara gauza asko lantzen igual. Ba, ezken ikustu, de... Azkenean ekimen gehienak daukatela... Ba, izan daiteke gai tronkalo bat izatea, baina gero zeharka... Gauza, hori da, gauza asko ikutzen dira. Osa, bai, hori da. Rigoraren kasuan, adibidez, euskera, elikadura burujabetza eta auzolana edo herri lana da ardatza, baina gero hasten zara eta norekin topatzen zara bidea, ba mundu hau aldatu nahi duten sektorekin aurkitzen zara. Eta ez da nahi dut, burujabetza energetikoaren inguruan lanean dabiltzanak, ba, guk egiten dugunaren oso urrun ez dabiltza, ez? Hori sensazio hori daukagu. Eta orduan bidean konfluentziak agertzen dira eta bidean olako planteamentuak egiten hasten gara. Zan nahi dute errigora, adibidez, ba, etorkizunera begira, gustatuko litzaiguke sortzen ari garen komunitate hori, ba, transversala izatea, eta ez dakit, ba, ekoizleek adibidez, ba, posible baldin bada, beste urrats batzuk ematea, ba, hori, ba, beraien enpresan, ba, ez dakit, Goiener dan, edo, ba, Goiener mazkietu, eta energia hori hortik hartzea. Edo, ba, bankaetik garen bitartez funtzionatzen astea gure artean, edo, ez dakit, aukera asko zabaltzen dira, ez? Eta nik ustote, ba, errigoraren kasuan, ba, hori nabarmena dela, eta de hecho lehen esan dudan bezala, ba, jende hurbiltzerako orduan ere, ba, bakoitza bere, ba, ez dakit, bere gogokoen dituen gaietatik hurbiltzen dela, aukera bat baino gehiago dagoelako. Ba, ni bat, nator zurekin, azkenen elikadura burujabetza izan lehike
erpin bat izan leikena proiektu baten oinarria, ez? Baina azkenean eraldaketa sozialan erpinetako bada eta batetik tira egiten dozunean ba ezinbestian eramaten zaitu beste danak aztertzera. Gero proiektu moduan almena eukileiken, bestakit erein da janen kasuan, elikadura burujabetzatik aragoko planteamentu integralauak egitea eraldaketa sozialan inguran, bueno, agar-garkos iguales, ez? Mm-hmm. Baina pensamendu ero ideologia aldetik ez dut uste bereiztu aldiesenik, ez nik elikadura burujabetzan egiten du lan eta energia melapela eta erroparen industria ez jati inporta uste dut eramaten zaitzuela, ez munduaren komunidadian bizi estiluan planteamendu integral batera. Yeah. Venga, ba, usartuko gara aurrandita, lehen egon gara komentatzen. benetazko elikadura buru jabetza bat lortu alizateko ezinezkoa dela horren beste ekoizle egotea, ez? Eta horren beste ekoizle egotea, horren beste kontsumitzaile asetu alizateko, ez? Orduan, animatzen zaituztegu. Ba, amak ez izatera, aitak ez izatera. Bai, osea, azkenan benetan elikadura burujabetza lortu alde izateko, osea, ez dago horren besteko baliabide, horren beste pertsona sustengatzeko, ez? Orduan, nahitan nahi ez, eredu kapitalista hortatik atera nahi baldin badugu, produkzio masibo hortatik atera nahi baldin badugu, ezinbestekoa da populazioa jaistea eta horrekin apurtzea. Baina populazioa gisa bazan, noin dala egun urte, eta igual buru jabeagoa ginen elikadura aldetik. Ez dakit, nik ez dut uste populazioetik datorren ikain beste, nik uste dut badatorrela zer egin dugun gure lanaz, Euskal Herria jasan izan dagoen industrializazioak, karri ditu gauza hona asko, baina gauza txar asko bebai. Eta debagoionan kasuan landaren moa dau, baina zuntxituta, erabat zuntxituta, hori azteko. Osa, nahiko ba lute bebai ekoizle masiboak, ez dara, eskeni populazio masibo horri ezingo litzateke inguruneak berak ez lukelako albidetuko, eta igual inguruneak albidetzen zuen orain dela, osa, probat industrializazio, eta gero, pentsatzen dobe bai, administrazio publikotik eta behar dela beste bultzada bat ekoizliak ez doiezelako lan duine. Osa, duintasun, ezin dabilako duin bizi euren lan eta euren ekoizpena. Gure kasuan erinda janen kasuan ekoizle danak ez, baina ekoizle askok daukie lehengo sektorea eta kombinatzen dobe kooperatibako jardun erdiakin, ez dutzielako ematen. Eta hori ez da erinda jane bultzatu nahiko luken eredua, ez? Beti da, ez? Ba, lehengo sektorearen bizi berritze horren lanean. Osa, igual da dana jartzea, eh? Bai. Kontelera barrua. Bai. Baina... Argi dago buru jabe izateko, osa, eredua eta ohiturak, elikadura ohiturak be aldatu behar direla, eta konsumo ohiturak aldatu behar direla, dagoen ekoizpen planteamendu aldatu behar da, ez da gaur egunean ez da ekoizten konsumitzen da neuneko oso bajuan dago Euskal Herrian. Orduan, bai uste dut, osea, badagoela bide bat buru jabeago izateko. Hau da, aukera gehiago dago berton eta ekoiztu eta bertokoa jateko horretarako badago. Eta horrek gainera gure ekonomia eraldatzen izugarri lagundu dezake. Orduan hor, badago errekorrido handi bat, baina ja ez dakite ez naiz ausartzen esaten era bateko buru jabeak izango ginateken edo ez, osea, horrek esan nahi du, ba
ba, konsumoiturak erabat aldatu behar direla. Bai. Eta horrez gain bai, ekoizpen dibertsifikatuagoak izatea. Ez? Nik uste dut, bultzatu izan dela, azkenengo hamarkadetan asko monolaborantza, ez? Tomatek landatzen hasien, ba, pasari guztia tomatea dantzera. Eta lehengo ekoizpen eredua zan dibertsifikatuagoa, ez? Eta basarri batean sakasun, saka animaliak eta sakasun barazki, sasoien arabera, barazki ezberdinek, ez da? Eta bultzatu izan denez landaketa hori, ba, nik uste dut berri dut bideratu behar dela, bertako ekoizpena dibertsifikatu behar dela. Ezkenean, monolaldaketekin pasatzen dena da, ez da hemengo merkatua ez da nahikoa, eta kanpora eraman behar da ekoizten den guztia ez. Eta ja, sartzen gara, ba, merkatu kapitalista horretan, eta nik uste dut gakoa hor dagoela, bai, pizkatxo bat, lehenengo sektorea bultzatzea eta ekoizpen dibertsifikatuago bat. Ba, ekit gai hau korapilatxua eta oso eztabaidagarria izango dela. Beste bat. Baina lehen aipatu duzun hori, ba, landa eremua nola dagoen suntxituta, bueno, suntxituta edo beste, ba, ez dakit industrializazioaren gatik edo dena delakoa edo pinudia jarri direlako edo ez dakit zer. Baita ere kontutan hartzeko ere animaliak izate hori, animaliak produzitzea, ez da izan eta zer suposatzen duen landa ere murako, ez? Zer suposatzen duen animaliak izatea, eta lur hori horri eskainita, zer zeri ezin diogun eskaini. Elikadura buru jabetza bide hortatik. Ni bat nator zurekin, baina hori estu lotuta dau, jaten dugun okela kopurua, bai, hori da, ikaragarria, bestiala. Da, beharrezkoa dira, abenea, ze gure bide bertzatea esan da, zeintzen dute. Claro, baina ez gara zertan izan behar gu oien jabe, horretarako. Espezista da roina zontzen bagara, ja. Ikusten dut alderdi hori, Aramaioko baiaran adibidez, da zen landa ere muak, daz bizirik larreak, daz bizirik animalia dauzelako larre horietan. Zer zen barkatu? Aramaio hain da berdia, hainbeste zelai daz, animaliak dauzelako zelai horietan. Ez hortuak, oza, ez baratzak dazelako... baina aldi berean, konpartitzen dut animaliak este, bueno, erosi, granja, eta... Osa, azkenean erantzuten da bila, konsumo itura batzu diesela anormalak erabat. Anormalak. Ez dira jasalgarriak, bai. Eta ez dakit nondik hasten den tiraka, ez, gurpil horren aldaketa nondik egin beharko litzaken. Uste dute konsumitzaileak asko esateko dagoela hor. Bai. Eta erabaki zelik ez jatioklarik, ero esatean, bueno, guk adibidez txerria hasten dugu eta hiltzen dugu txerria urtean ben, eta jatzen dugu txerriko txerren okela, ez hori bakarri, baina astean behin jaten dugu okela, dugu printzipio moduan, astean behin jatia eta beste batzu jango da biegei hau, gutxiago, baina ez dakit, apruat kontzintzia horretatik, zenbat, ero jatiana, ez dakit, lujo bada egunero edukitzia produktu batzuk mai gainean, egunero, oza, ez dakit, ze produktuokin esan, baina ja, zuk esan duzun, ez daga, pila bat ze konfusiño daukogun zer dan, lujoa eta zer dan, ez? Ba, pan bimboa erostiana euro bategatik da egunerokoa, eta lujoa da ukitzia arrutz ekologiko horrek ez, 4 euro. Nei. Eta lujoa izan biko litzake pan bimboa erosializatia olako produktu laboratu bat, ez dakiz, ba, berdina, ez? Produktu horrek dauzkagun baixan egunero erraztasun batekin eta presio gaine merkietan, ba, kendu biko lirak esanak eta esan, bueno, eta ja sartzen bagara ez da, baina zer kelikatzen duen eta zer ez da, jabete. Mundua, zer aurre egunean gizarte kapitalista bat eta hemen Euskal Herrian jaten den eguneko, nesea, oso hartzen porcentak azatera, baina ez da janari, edo oso gutxi elikatzen du. Bai. Eta... Pasada.